Bueno, gaur, lehenengo eguna eta postrea behingo dizu. Azkar. Postre errez bat, gaina Igorrek gomendatuta, eta ingo duguna antzak gaietak. O antzak biscuits. Antzak biscuits, bai. Eta ni lanean hasiko naiz, eta zuk historia pixka kontatu zune, bere historia badauka, ez? Gaieta hauek. Bai. Eta ina lanean jarriko zaio bitxarte. Irina, Bai. olo amalutak, koko birrindua, eta azukrea. Dana nastu. Goiara batekin, denak nastu hor. Osoa botatzet? Dena bota, bota, eta nastu. Eta ni bien bitartean hemen, ingo duena gurina, estia pixkat, beraiek hemen siropea ibiltzen dute, baina bueno, jartzen du errezetan baita estilarekin inaldala. Eta hauek urtutzen jarriko ditut. Eta bestaldetik, hemen daukat bikarbonato sodikoa eta ur bero-beroa. Hauen nastuko ditut, gero honi gehituko ditut, dena nastu eta gaieta azkar eta iraunkor batzuk. Zagonek, bueno, arrautzarek ez daukatenez, eta horrek bere zehikusiero, bere zer esan nahia, jore, Badaka. ezin da moztu lehenengo gunean, ez tieso parkatuko. Bueno, bere esan nahia badauka. Alberto, hau ez dizu parkatuko, Badakizu Alberto kilo batzuk gehiagokin etorri ala udatik, ikusi behar duzuen nola hon. Ia atea irekin beharrezen dugu, zankabitzen. Hala, kontatu bere historia, ia guztua gehatu. Bueno, gaieta hauek apirilak 25ean, Bai. Australian ospatzen dute Anzac Day, eta egun hortan ospatzen dana da, lehenengo gerra mundialean, bueno, inglesak eta frantsesak itxas beltzara sartu nahi zuten Rusiara jatzeko, Bai. eta bueno, Australia eta Zelanda Berria nola kolonia zen, pues area eraman zituzten, eta ze gertatu zen, pues... Turkian izan zen, bai, Turkian, Gallipoli peninsula deitzen Hori da, bai. justo itxas geotikan Marmaran sartzeko, gertatu zen Imperio Otomanokoak han etxoiten aiziala. Orduan, gaina instrukzioak gaizki egontzian, eta lurperatzeko momentuan, ez zan tokia proposa. Osa, itxasotik etorri ziren, da lura ez zan tokia. Konfunditu intzian. Orduan, jatea zianean, pues han hartu eta danak akatu intzituzten. Ez dakit 8 hilabete artean, baina hori, guda hori, operazio hori, Winston Churchillek bidalitako operazio bat zan, eta pues han, karo, Australiako eta Zelanda Berriko tropak etzekaten bat ere esperientzik gudetan, eta handanak hilintzien. Eta orduan, gaieta hauek gudariek etxetikan eramaten zituzten, arraultza nola ez dakaten, gehiago irauteko. Eta esan nahi, antzakek, ze esan nahi du? Australia, New Zealand, Army Corps. Hori da. Australia eta Zelanda Berria, bueno... Elkartuta, zuena, bai. Hori da. Hori da. Eta orduzkioztik urtero egun hortan jai egiten da, bai Australian eta bai Zelanda Berrian. Eta azken urteotan, Europan bizidian Australiano eta neozelandesak, ohitura dakate Gallipoli peninsulara juteko han bizitatzea. Eta bai. Bueno, gaina izan zen, horre uste dute korputz pila bat ez zituztenak aurkitu, eta azkenean fosa hola nire. Pentsa oain dela zenbat urte zen, ez? Eta asko bizitzeute egun hori. Bai. Bueno, gaieta hauek, egizan, etxian inezkero be, badia gaieta batzuk, osagaiak ikusita, irango digutena pila bat, goxua, tripa betetzeko ondo, eta, bueno, azkenean hauek gaixoak hartuko zituzten lehorrak, baina, bueno. Bueno, hemen ja, bikarbonatoa, estia eta gurina. Oin, hau dana, ondo naztu, eta erengo dituguna da, labea daukat 160 gradu ingurun. Bai, ez da naztu zuke. Lasai. 160 gradutan daukat labea, eta bolatxo batzuk ingo ditugu, beraien artean tarte zabala dutzi behar da, gero irekiten dira, orduan bezala pegatuta geratuko litzaizkiguke bata besteari, eta gutxi gora era 10-15 minutuan inde izango ditugu, Eta gero olako kajatxo batean, holan pixkat hermetikoan gordetzea baditugu, hauekin daukagu, denboraldi luze bateko, eta gozaltzeko, Ederki, bai. Gomendioak ematik dizkizuzuk janari inguruan zure pazienteik, Ez gehiegi, ez. Zurea eta beste terrenotan... Hoi da, bueno, pixkat zentzu komuna esaten dana, ez? Pues ondo, pixkat mendira juten bali batzea, o korrikaitea juten bali batzea, pixkat zozer jan behar dezu, ez? Energia pixkat sartu. Teoria, hor da teoria batzuk, hemen gaude,
nik, bueno, kirola munduak izutana teoriaz daola, eta hori daude aragia besterik jaten ez dutenak, gero nola da, Fromek jaten duelako ez da egin nola, bat denak hola egiten da. Ari funtzionatzen duelako, uste du denoi funtzionatzen duela. Hori gauza pertsona dira. Nik bai esaten dut hori, baina nik goitzetan korrikaitea juten naizenen, jangabe juten naiz, así que... Nik egiten dut, baina hori da segun zema denbora emar du. Ordutxo bat emar du zute, gurra ez bai oso eman behar, afarikoakin nik oso ondo aguantatzen dut. Egia da hortik aurrera egin behar badut, izan ditut, inoiz baraurik entrenamenduak, baina hor beti bi ordu eramaten dut, ja barratxo bat zerbait ematen dut, eta jaten dut. Eta nire egizela ondo juten zait. Baina horrek gauzak ere, protein berria eta bizkanaka, lehen zapatilekin izan duguna. Esperimenduak, gutxi. Hori da. Bueno, hau, eskuekin oin, hartu, oin pixka landuko dugu, eta oin izango da, holan, bolatxoak egin, eta bolatxo moduan utzi behar dela. Bai? Bai. Eta hau bera, ingo diana, hola jarrita, gero irikingo diela. Ikusi zuen, ez dauka inungo misterioko errezeta honek, Horreneko egunean, gauza komplikatuak, ez dizu. Eta bueno, Igor, zuek uste geldi goteko etzela, eta buruan bai konsulta berria, gaina Joan Arbilakin, guk hemen izan genuen, ez? Podoloakin berakin onduan izan duzu, ez? Lehen hitzein dugu, bai. Bueno, nik oraingo konsultan ondoko ara nijoa, osea, nire lokala ondoko hartu dut, pixkat handiago dalako, eta nire oraingo lokalea Joan Arbilagara dator. Beraz, bueno, ni ustet ondo etorriko zaidala, porque askotan nire paziententzako plantillak eta ondo etortze zaizkit, eta bera esperientzia handiko profesionala da, eta... Bi hontzako nik uste dut, ez? Bai. Ondo, elkarlan ona izango dela zuen artekoa. Eta Txina aldean ero zerriteko asmoa ero daukazu, zerbait horre zer dabil? Hori hor dago, azkenean, bueno, ikerketan nik doktoretzakin jarraitu barret aurrea, eta, bueno, doktoretzan zailena izaten da, ingles esaten da, sample size handi bat eukitzea, euskeraz da, zaila izaten da lesio berdinakin jende asko eukitzea. Ulertzen, eta, bueno, badago Txinan goi mailako errendimenduko zentru bat, eta han, bueno, batez ere gimnastak dira, eta pues, numero handi bat da, bai, kirolari asko dazkate tendinopatia rotuliana eta akileko tendinopatiakin. Eta, bueno, pues, eskaini dateo, izketan nahi geha, aber, posible izango zen, area jun eta neurketa batzuk egitea. Ez, adibidez, pues, ikerketan jakiteko ze tratamendu dian onak, beti zerbaitekin konparatu behar dezu, bai? Orduan, adibidez, 100 pertsona baldin badia, 25 funtzionate badia zerbaitek ero? Hori, 25 gauz bat jarri, beste 25 batzuk jarri ariketak egiten, beste batzuei ultrasonia eman, beste batzuei eserita egoteko esan, eta beste batzuei, pues... Atera hortik, zein funtzionatu den, ez? Orduan, oain, Australiakoa oain dikan pixkat oso gertu dakat, eta oaindikan hango emaitzak idazten nahi naiz, artikulak publikatzeko, baina, bueno, hemendikan ez dakit urte betea, hor dago gauza hori. Badago beste gauz bat baita estatu batuetatik, baina, bueno, pixkanaka jun beharko geha. Bueno, orduan, agian hemendik, bueno, hori... Hau ze. Hau zartu erdian, gero peatuta gatu da, igual, baina... Oso ondo. Hemendik urte bete barro deitzen bai dozue, eta espadago konsultan, bueno, Txina aldea jun, eta gertu batu, eta lagunduko izu. Esan dakoa, labean, 10-15 minutu, ikusiko zue, irekingo dia pixkat, eta listo denean, dastatzea etorriko gara. Pixkat guen jeina ematen dute, usaia oso gozua daukate, Bai. Baina, ateatzea ituzunean, sartuko jesu eskua eta ikusiko dituzue bigun bezala. Hau, ostutzen denean gero gogortu iten dira, Eta honek ikusi zuen, inungo misterioik ez, hartu bat, Hau, itxusina. Hola, amita, usu jarri dezuna. Itxusina. Eta... Antzak biskuit. Oso nahi daude. Oso nahi. Honi gero, etxean probatu, limoia sala pixkat, ero kanela pixkat gehitu, holako zerbaitekin, baina horrela, ezer gabe ere, Ederki. oso gozuak. Mendira juten zatela, baserrian lanerako ero, holako galleta batzuk, eta egurra. Nik kafesneakin hartuko ditu gero.